Eta zer urtetzen gatu zukatik, zer aldatuko zen dugu? Ondo da. Ba, egia esan igual giroa oso sanua, oso guztua gotena bai, eta liburuak oso gauza bitxia dozte, minoi, osa da, inpatatzea eta erostia bestelatzen erosten gordu. Guztua oso. Nik zediak. Bai, liburuak itxitxu. Zer erosi duzu azokan? Ba, honatzu iratzen minio, no? Deusek, hola, tintzesko ditu, gura esokta erosi dute pilintako zuaitza eta zakizakaren daia, eta oso ondo. Pare bat ze eta liburu batzuk. Pentsatak errezu zer erosi? Eske ba, hemen. Bat pentsata, bestia simaz hemen ikusitxata hori. Ba, liburu bat, Iban Zalduarena. Pentsatutak errezu, ala? Ez, ikusi dut eta autorea ezagutzen dut eta motibo horregatik erosi dut. Nik pare bat liburu. Eta horretik pentsatak errezu, ala? Berton. Ba, argitaletxean arabera eta. Ba, liburu batzuk eta CD batzuk eta agenda bat. Pentsatak errezu etxetik zer erosi, ala? Hemen ikusten. Ez, pentsatuta ekarri dut. Ez, oraindik zerrez. Ez, begiratzeko bakarrik. Da nondik zatoz? Mungizatik. Bilbotik. Zeanuritik. Markinetik. Gaztezkoa. Nile zotikan. Eta urteroten zara, ala? Bai, normalan bai. Hemen Gasteizen baldin banago, bai. Normalen bai. Ez, orain dela 3 urte, ez nahi zeratan. Hau bigarren urtia da, etortzen gara bai. Bai, ala egin du bai. Bai, normalean bai.